Kaixo, ni Ani naiz eta bera Idoia da. Nik arto irina nola lortu azalduko dizuet. Eta nik taloa nola egin azalduko dizuet. Udaberri aldera artoa landatzen da. Eta iraila aldera biltzen da, artaburua zuritzen da, eta gero pikorrak kentzen zaizkio. Pikorrak errotatik botatzen dira, eta handik arto irina ateratzen da. Pasadore handi baten antzeko boz batekin artoari azala kentzen zaio. Irina lortuta sumendi bat egiten da. Zulotik ura eta gatza botatzen da, eta eskuekin nahasten da. Pola bat egin da. Pola zapaldu eta taloa